Artzainak Ardaz Iñaki Bergararen eta Jon Orzaizen erakusketa irekiko da asteartean eta asteazkenean Soto eta Lujanbio bertsolariek aurkeztuko dute. Elbarrientzako aparkatzeko tokitan autoa uzteagatik iaz eguneko isun bat jarri dute Iruñan. Nafarroa da langabezia gehien jaitsi den komunitate ehuneko 8,4 behera urtebetez. Osasun departamentuak 950.000 euroko diru laguntzen deialdia egin du. Koordainketa farmazeutikoa finantzatzeko. Katalunia auziko epaiketaren aurkako mobilizazio deitu du ANZ-ek otsailaren 12 Iruñan. 101 urte bete dituen Josefa de Atxa Villar emakume iruindarra zoriondu du Joseba Asiron Iruñako alkateak. Goazen otsailaren 5 titularrekin. Gaur asteartea eta Artzainetan fokoa jarriz, Iñaki Bergara eta Jon Orzaizen erakusketa edo esposizioa Ingurumen Hezkuntzako Museoan ireki eginda, Iruñean. Bihar otsailak 6 asteazkenarekin, Soto eta Lujanbio bertsolariek aipatutako esposizioa aurkeztuko dute. Martxoaren 29 arte ikusgai egongo da. Artzainen bizitza Iñaki Bergara argazkilariaren objektiboaren eta Jon Orzaizen testuen bidez hoiese dira Iruñako Udaleko Ingurumen Hezkuntzako Museoko erakusketa berriaren osagaiak. Artzaina tradiziori lotutako bizitza erakusketa inauguratzen da gaur arratsaldeko 6:30 eta asteazkenean bihar euskarazko aurkezpena eginen da 6:30 ere, Julio Soto eta Maialen Lujanbio bertsolarien eskutik. Julio Soto Gorritin jaioa da eta Nafarroko azken bertsolari txapelketaren irabazlea beste eta Maialen Lujanbio hernaniarra Euskal Herriko bertsolari txapelketako garailea izan zen 2017an. Erakusketa martxoaren 29 arte ikusten halko da, asteartetik ostegunera, goizeko 10:00 ordu batetara eta arratsaldez 6:00 8:00, ostiraletan 10:00 ordu batetara. Argazkilaritza lan etnografiko honen bidez Iñaki Bergarak eta Jon Orzaizek gure mendi eta haranetan desagertzen ari den bizimodu bat ezagutarazi nahi dute. Artzainarena, tradizionalki ulertu den moduan, hots bizimodua mendian, gogortasuna eta arrisku guztia barne. Gure lurrari loturiko eta tradiziori errotutako bizimodua ekarri nahi da gogora. Ogibide gogor hori ahanzten ari den honetan. Lan horren bidez artzaintza tradizionalak oroimenean bizi jarrai dezan lortu nahi da. Erakusketaren gaia badator jasangarritasun eskolak neguko denboraldi honetan lantzen duenarekin, lurraren tradizioak, lurra sentitzeko eta maitatzeko modu bat izenburupean. Horren abiapuntua ideia hauxe da, gaur egun neguaren etorrera etxean egotearekin lotzen da. Suaren beroarekin eta gaztaina erren zaborearekin. Biztanle gehienak baina lurraren usadio eta tradiziotatik urruti dauden erritmo eta bizimoduekin bat bizitira hiriguneetan. Are landa eremuetan ere aldatu dira bizimoduak eta lurrarekiko harremanak. Horrexegatik jarduera ziklo berri honen bidez aukera eman nahi da bizimodu tradizionaletara hurbildu eta lurrarekin konektatzeko. Hartara ulertzeko zein garrantzitsua den bizitoki dugun lekua ezagutzea, ezagupen zientifiko eta teoriko ez haratago. Julio Soto Gorritin jaio zen 1987an, Nafarroko bertsolari txapelketako egungo txapelduna da. Euskal Filologian lizentziaduna da eta Iruñako bertso eskolan trebatu zen bertsolaritzan. Nafarroko eskolen arteko txapelketa irabazi zuen 2003, 2004 eta 2005an. 2006az geroztik Nafarroko txapelketako final guztietara iritsi da. Nafarroko bertsolari txapelketa lautan eskuratu du 2010, 2011, 2015 eta 2017an. Bertsolari txapelketa nagusian parte hartu du 2009, 2013 eta 2017an. Maialen Lujanbio Zugasti hernaniarra 1976an jaioa, arte ederretan lizentziaduna da, eta bertsolari izatzeaz gain euskal letren munduan egiten du lan. 15 urterekin hasi zen bersotan ikastolako berso eskolan eta 2003 urtean Gipuzkoako bertsolari txapelketa irabazi zuen. 6tan lortu du txapelketan nagusiko azken saiorako sailkatzea. 1997an, 2001an, txapeldun orde izan zen 2005an,
2009an txapelketa nagusia irabazten zuen lehen emakumea izan zen. 2013an txapeldun orde eta 2017an txapeldun izan zen. Maialenek iritzia artikuluak idazten ditu prensarako eta hainbat euskal musika talderen letrak idatzi ditu. Hala nola Maixa eta Ixiar, Alaitz eta Maider, Anxe Dualde, Mikel Errazkin eta Mikel Marquez. 2006an Judith Montero saxofoi jotzailerekin batera abiatu zuen Ornitorrinkus ekimena, zeinak bertsolaritza eta musika esperimentala uztartzen baititu. Iaz 2018an eguneko isun bat jarri zen Elbarrien aparkalekuetan autoa utzi izanagatik. Arazorik gabe, minusbaliatuentzako bereziki adierazitako aparkatzeko tokian utzi dute autoa gutxienez 358 pertsonak Iruñan, eta isuna jarri die noski udaltzaingoak. Elbarrientzako txartelik izan gabe, haientzako tokian autoa gero eta jende gehiago uzten duela ematen du. Gero eta gehiago salatzen ari da praktika hori sare sozialen bidez. 2018ko datuek diote udaltzainek 358 isun jarri dituztela horregatik, alegia ia eguneko isun bat okerra aparkatzeagatik autoan. 200 euroko isunarekin dago zigortua erabilera oker hori. 2017ko datuei begiratuta, isun gehiago izan ziren urte hartan guztira 376 isun ordun. Elbarrientzako bereziki gordeta dauden aparkalekuetan auto uzteagatik 200 euroko isuna dakar, gauza bera da, karga eta deskargarako eremuetan utziz gero. Bigarren hilaran utziz gero edota toki okerrean utziz gero. Txartelik izan gabe, elbarrituentzako tokitan autoa uzten dutenei jarri diete isuna urteotan, baina ez kasu hoietan bakarrik, badira minusbaliatuen txartela izan eta modu okerrean erabilitutenak ere. Txartera erabili, baina persona elbarritua momentu horietan autoaren erabiltzaile ez izatea, adibidez. Beste batzutan elbarria den persona zendu eta hala ere haren senitartekoek txartela erabiltzen segitu dute. Halakoekin ere egin dute topo udaltzainek. Nafarroa langabezia gehien jaitsi den erkidegoa da. Urtebetean zehazki 8,4 egin du bera. Estatuan izandako 2,84ko batez besteko gorakadaren aldean, gizarte segurantzako afiliazioa 3,6 igo zen iaz. Nafarlan sare Nafarroko enplegu zerbitzuaren agentzietan 33.569 langabe erregistratuta zeuden urtarrian. Langabeziak gora egin badu ere eta igoera hori berez negatiboa dela kontuan harturik, datuek argi utzi dute gorakada aurreko urteetakoa baino dexente txikiagoa eta krisia hasi aurreko urteetan izandakoa baino are txikiagoa izan dela. Adierazi izan denez, urtaroen araberako ohiko joera bultzatuta langabezia gora egin ohi du urtarrian. Egia esan da urteko lehen hilabeteen islatzen da ongien urtaroen arabera joera horren eragina, bereziki eragin negatiboa. Normalean hauxe izaten da sasoirik txarrena langabeziaren hilabeteko hazkundeari dagokionez. Eta ziklo ekonomikoa zeinai dela gertatu ohi da. Oraingo helburua beraz 2019ko urtarrian gertaturikoa aurreko urteetako urtarrileko datuekin erkatzea da, datuak dagokien neurrian baloratu ahal izateko. Konparazio horretik ondorioztatu daitekenez, langabeziaren hilabeteko igoera albiste txarra izan da ere, igoera horri eutsi dion joera edo testuingurua aldekoak izan dira oro har. Horrela, aurreko urteetan gertaturiko aldakuntzen arteko konparazio eginik hauxe izan da azken 14 urteotako hileko igoerarik txikiena. Hiletik hileroko hazkundea 2,2 izan da. Baina 2016koa urtarrilan izandako hileko igoera 4,6 izan zen, 2017an 3koa, 2018ko urtarrilan 2,6. Areago, krisiaren aurreko urteak arakatuz gero, 2006 eta 2007ko hazkundeak ere handiagoak izan ziren 5,2 eta 6,9 aurren ez urren. Bertzetik alderdi arras positibotzat nabarmendu behar da langabeziak urtetik urtera izandako jaitsierandia 8,4 urtebeteko epean 3.068 langabe gutxiago daudela esan nahi baitu. Ildo horretan gogoratu behar da Nafarroko langabeziko tarik handiena 2013ko otsailean izan zela 56.524 langaberekin.
Arez geroztik guztizko jaitsiera 40,6koa izan da, 22.945 langabe gutxiago erregistratuta daudelarik. Bertzalde estatuaren hileko egoera handixagoa izan da, 2,61koa. Gainera, urtetik urterako kopuruetan, langabeziaren jaitsiera desiente zorrotzagoa izan da Nafarroan, -0,8koa, estatuan izandako -0,5koa beherakadaren aldean. Koordainketa farmazeutikoa finantzatzeko xedearekin, Osasun Departamentuak 950.000 euroko diru laguntzen deialdia egin du. 2018an gobernuak 462.584 euro baino zertxobait gehiago itzuli zituen, eta 3.034 pertsona izan dira. Nafarroko gobernuak Servizio Navarro de Salud Osasunbideko langilek agindutako eta finantzaketa publikoari atxikitako tratamentu medikoak erraisteko diru laguntzetarako deialdia ireki du. Edizionetarako 950.000 euroko ekarpena egingo da. Pasaden urteko deialdian 462.584 euro baino gehiago itzuli zituen, eta 3.034 persona izan ziren onuradunak. Deialdiaren onuradunak Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratuko dira. Lehendabizi, osasun txartel individualaren titularrak eta Servizio Navarro de Salud Osasunbidea berme emailetzat eta 18.000 eurotik beherako errenta duten gizarte segurantzan pentsiodun edo asegurudun aktiboak direnak eta 18.000 euro urtero baino errenta txikiagoa deklaratzen duten jardunekoak. Eta hoien ondotik Muface, Mujefu eta Isfas mutualitateetan aktibo dauden eta beste baldintza guztiak betetzen dituztenak. Beti ere, aurrekontuan kreditua nahikoa badago hasierako onuradunen txostenak ebatzeta gero. Beraz, 6.000 euroko urteko errenta gainditzen ez duten onuradunek sendagaiak eta osasun produktuak ordaintzeko hilero ordaindutakoaren aldea gehi bikakots 6 euroko diru laguntza jasoko dute. Eta beste onuradunek 6.000 eta 18.000 euro arteko errentak dituztenek alegia, hilero ordaindutakoaren aldea gehi 8,3 euroko diru laguntza jasoko dute. Eskaerak aurkezteko epea 2019ko irailaren 30ean bukatzen da. Interesatuek eskaerak aurkeztu ditzakete internet bidez, Nafarroko Osasun Zerbitzuko zentroetan edo prestazio farmazeutikoko kudeaketa zerbitzuan. Diru laguntzak internet bidez eska daitezke ayudasmedicamentos.navarra.es eta botiketarako laguntzak.nafarroa.eus helbideetan. Bai batek eta bai besteak jarraibideak eta lotura zuzena dituzten Nafarroko gobernuaren izapidetarako online katalogora. Administrazio langileak dituzten osasun zentroa eta konsultategietan eta Iruñako Konde Olibeto osasun zentroko prestazio farmazeutikoko kudeaketa zerbitzuan ere zuzenean egin daiteke eskaera. Otsailaren 12ko Iruñean Asamblea Nazional Katalanak Kataluniako epaiketaren aurkako mobilizazioa deitu du. Biltzar Nazional Katalanak ANZ-ko 20 elkartaratze baino gehiago deitu ditu Kataluniako auzian auzipetuta dauden buruzagi independentisten aurkako epaiketako lehen egunerako. Hilaren 12an hasiko da epaiketa Espainiako auzitegi nagusian. Hego Euskal Herriko 4 hiriburutan eginen dira mobilizazioak. Gure esku dago sustatuta. Arratsaldeko 7 izanen da Iruñeko elkartaratzea, baina oraindik ez dute zehaztu tokia. Joseba Sironek Iruñeko alkateak Josefa de Atxa Villar emakume iruindarra zoriondu du bete egin dituen 101 urteak direla eta. Josefa de Atxa Villar iruindar emakumeak 100 urte bete dituen egunean alkatea Joseba Sironen bizita jaso du. Ohitura den moduan San Fermin zapigorria oparitu dio Iruñako ezkutuarekin. Baitere lore xorta bat. Bide batez, San Fermin jaietan 100 urte dituztenendako egiten den udal harrerara gonbidatu du. Nazar herrian sortu zen Josefa de Atxa 1918ko otsailaren 4ean. Bertan ezagutu zuen Jesus Zudaire Carlos eta biak gazteak zirela atera ziren Lizarraldetik Iruñaldera lan bila. Gerra zibila amaitu eta herritik ateratzen lehenbizikoak izan ziren, gero gogoz beste herritarrak hartzen zituzten etxean. Atzo, Josefa de Atxak pozik hartu zuen Iruñako alkatearen bizita.
Gaur zeroan lainotsu, arratsalde gauean lainoak gutxitu egingo dira, goizean euri txikia noizbehinka mendebal osagaiko haize ahula ibiliko da, hego-mendebaldekoa nagusi izanik batez ere gau partean. Temperatura gutxi edo nahiko igoko da, zenbait tokitan izotz txiki egin dezake. Asteazken goizean lainoa eta lanbroa sortuko dira, egunaren lehen zatian zerua laino gutxikin egongo da. Arratsaldean zerua lainotsu jarriko da, erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin. Hego osagaiko haize ahula ibiliko da eta arratsaldean mendebal ipar mendebaldera aldatuko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira eta maximoak gutxi igoko dira. Zenbait tokitan izotz txiki egin dezake. Artzainak Ardaz Iñaki Bergararen eta Jon Orzaizen erakusketa irekiko da asteartean eta asteazkenean Soto eta Lujanbio bertsolariek aurkeztuko dute. Elbarrientzako aparkatzeko tokitan autoa uzteagatik iaz eguneko isun bat jarri dute Iruñan. Nafarroa da langabezia gehien jaitsi den komunitate ehuneko 8,4 behera urtebetez. Osasun departamentuak 950.000 euroko diru laguntzen deialdia egin du. Koordainketa farmazeutikoa finantzatzeko. Katalunia auziko epaiketaren aurkako mobilizazioa deitu du ANZ-ek otsailaren 12 Iruñan. 101 urte bete dituen Josefa de Atxa Villar emakume iruindarra zoriondu du Joseba Asiron Iruñako alkateak.